Eguardion, Joseba, garazi naiz, Kulturaz Kultur Kooperatibako kidea naiz, eta gaur Azpeitian gaude. Azpeitiko plaza nagusian aurkitzen gara, San Agustin Kulturguneko atarian, eta gaurkoan gure proiektua ezagutzera gonbidatu nahi zaituztegu. Goazen! San Agustin Kulturgunean aurkitzen gara, ikusten duzun moduan San Agustin Kulturgunea espazio ireki eta dinamikoa da, eta bertan kulturrekitaldiak eta ostalaritza uztartzen ditugu. 2011 urtean ireki ziren San Agustineko ateak, eta gaur egun Kulturaz Kultur Kooperatibak kudeatzen du. Kulturaz Azpeitiko Kultur Kooperatiba izaera soziala duen kooperatiba bada, eta San Agustin Kulturgunea kudeatzaz gain Dinamo Azormengunea eta Zorazo Antzokia ere kudeatzen ditu. Horrek kultura osotasunean lantzea ahalbidetzen digu, kultur ikusgarritasuna, sormena eta transmisioa landuz. Herriko hiru azpiegituraren kudeaketaz baliatuta eta herriko zein eskualdeko eragileekin elkarlanean urtean bataz beste 200 bat ekitaldi izaten ditugu, San Agustin Kulturgunean eta Zorazo Antzokian, eta sormena eta transmisioa lantzeko dozena bat proiektutik gora ditugu martxan Dinamoa Azormengunean. Sormen egonaldiak, ikastaroak, tailerrak, mediaz eta sentsibilizazio saioak, eta bar. Azpeititik eta eskualdetik sortuta Euskal Herrira begira euskal kulturaren sustapenean dihardugu lanean, eta era guztietako ekitaldiak, hitzaldiak, erakusketa, kontzertuak izaten ditugu San Agustin Kulturgunean. Kultur jarduera izatez aparte ostalaritza zerbitzua ere badugu, eta ostalaritza zerbitzuari dagokionez egunero dugu irekita Kulturgunean, eta eguneko menuak eskaintzen ditugu astegunetan, asteburuetarako karta daukagu, eta horrez gain taldeentzako menu bereziak eta luntxak eskaintzen ditugu. Azpeitiko kultur mahaiak herrian kulturgune baten beharra identifikatu zuen, eta horri erantzuteko udalari eskatu zion egokitzeko espazio bat, herriko espazioa kulturgune izateko. Orduan, Eliza Zaharra egokitu zuen kulturgune bezala irekitzeko, eta 2011an ireki ziren bertako ateak. Azaldu dizuet San Agustin Kulturgunearen historia eta ibilbidea, eta proiektua aurkeztu dizuet labur bada ere, eta orain sukaldera pasatuko zarete, bertako plater bat ezagutzera. Hau Kurro da, eta ni Joseba naiz, hau gure sukaldari da, eta ni ostalaretzeko arduradun bat naiz. Gaurko platerra izango da, zapue labien, patata panaderakin eta esparrago trigerukin. Lehenengo pausua izango da patata zuritu, panadera estiloa hola jarriko deu. Bandeja bat hartuko deu, oliba olioak botako deu, eta jarriko dugu baita ere zapozalda. Labean sartuko deu, eta labien eukiko deu 20 minutu. Eguneko menuen aurretiken 4 bat aukera eoteie eta bigarrengoz beste 4 bat aukera hola eoteie. Postrie, barne, bigarrengo aukeran beti izate deu, veganuentzako o vegetarianontzako ere bai. Patatak ja hemen egina dazkeu, eta oain egingo deuna da zapue hemen gainen jarri, eta labea sartuko dugu. Eta, aparte, esparraguke labin sartuko dugu aparte. Gure sukaldaritza normalean nahiko tradizionala izatea. Bai, saiatzea bertako produktu egin eta lan egiten. Listo, ja zapue prest dakeu, labetik atea dugu antxe, eta ja izango litzeke, bai zapue eta bai esparraguek platerin jartzien. San Agustin Kulturgunea ezagutzeko aukera izan duzue, gure proiektua ere aurkeztu dizuegu, nola sukaldatzen dugun ere ikusi duzu, eta gonbidatzen zaituztegu, aurrengo batean gure kulturrekitaldiren batean parte hartu, eta gure ostalaritza zerbitzuaz gozatzera. Eskerrik asko. Agur! Agur!